Bueno, bideo honetan egingo duguna izango da funtzio honen asintotak kalkulatu eta gero adar asintotikoak grafikoan irudikatu. Orduan, hasiko gara asintota vertikalekin. Bale, asintota vertikalak bilatzeko ikusi behar dugu x-en ze balioekin izendatzailea 0 egiten dan. Orduan, egingo dudana izango da izendatzailea berdin 0. Hau da, 2x gehi bi, ez, egingo dut zuriz, momentu bat. Vale, 2x gehi bi berdin 0. Bi hori pasatzen dut beste aldera kentzen, 2x berdin minus bi, beraz, x berdin minus bat. Bueno, barduan, asintota vertikala egon daiteke x berdin minus batean. Hor, asintota vertikala dagoela ziurtatzeko, ikusi behar dut honen limitea kalkulatzen dudanean, hemen daukat limite hori, eman behar du kasati 0 motako indeterminazioa. Orduan, bueno, limite hau kalkulatzen dugu, horretarako ordezkatu egingo dugu, ikuste egon dugu izendatzailean ematen duela 0, baina zenbakitzailean 3 ken minus bat, izango litzateke 3 gehi bat egitea bezala, 4, berbi 16. Orduan, bai, kasati 0 motako indeterminazioa ematen duenez, badakigu asintota vertikala dagoela x berdin minus batean. Eta orain egingo dudan izango da, grafikoan irudikatu asintota. Orduan, momentu bat. Txigora bera, hor banaukat asintota vertikala. Asintota vertikala identifikatzen dugu x minus batean. Vale. Bueno, orain egin behar duguna da, asintotaren alboetan ikusi funtzioa gorantza berantza edo eskerretik ere bai gorantza edo berantza doan. Horretarako albo limiteak kalkulatuko ditugu, eskerretik eta eskumatik. Bueno, eskerretik, hartu behar dut oso hurbil dagoen balio bat. Bueno, izan zitekeen minus bat, 0,00 bat. Eta eskumatik, bueno, adibidez 0,bederatzi. Vale. Bueno, albo limite hauen balioak ezagutzen ditut, badakit emango duela infinito, kontua da plus edo minus, hau da gorantza edo berantza egiten duen. Bueno, begira, kasuan honetan, lehenengo kasuan, zenbakitzailea argita garbi emango du positibo, Hemen minus dagoenez, minus honekin plus bihurtzen dalako eta gainera berbi daukadalako, orduan goikoa ematen du positibo. Baina bekoak emango du negatibo. Ze zati hau geratzen da negatiboa eta bi baino pixka bat handiagoa. Orduan negatibo ematen du. Plus zati minus, minus. Bueno, horrek esan nahi du, eskerretik minus infinitorantza doala. Beraz, gezia irudikatu behar dut berantza. Vale, bagoaz hurrengoarekin. Minus 0,bederatzi. Bueno, goian emango du argita garbi positibo. Baina oraingoan, bean ere bai, izendatzailean emango du positibo. Ze hau negatiboan geratu arren, bi baino pixka bat txikiagoa danez, ematen du positibo. Orduan, plusati plus, plus. Horrek esan nahi du, eskumatik gorantza egiten duela. Orduan egingo dugu horrela. Vale. Jarraitzen dugu. Asintota horizontalak bilatuko ditugu orain. Horretarako funtzioaren limitea kalkulatuko dugu infinitoan. Eta bueno, hemen argita garbi ikusten da goikoaren maila bekoarena baino handiagoa izango dela, orduan infinito emango duela. Gainera plus, bai? Ze minus hau berbi eginda dagoanez plus bihurtuko da. Baina bueno, ikusten ez badugu, eta hau nahiko erraza danez garatzeko, laburbidezko formulak ezagutzen ditugulako, bagian komenigarria da hau garatzea. Orduan, momentu bat, limitea. X infinitora doanean, eta begira, bean izendatzailean izango dugu 2x gehi bi, eta goian izango dugu bederatzi gehi x berbi ken 6x. Vale? Orduan orain bai, ikusten dugu goikoaren maila handiagoa dela, beraz infinito ematen du, eta kasunetan plus infinito, bai? Honen ikurra dalako plus eta honena ere bai. Vale, orduan, asintota horizontalik ez dago, ikusi behar dugu seilarrak dagozan. Seilarrak egoteko goikoaren maila izan behar da bekoarena baino bat gehiago. Eta hori da hemen gertatzen dana. Orduan seilarrak badaude. Egingo dugun orduan da bilatu, seilarrak bilatu. Zer egiten dugu? Zatiketa egiten dugu. Orduan, egingo dugu zatiketa, horretarako jarriko ditugu monomioak ordenean. X berbi ken 6x gehi bederatzi. Zati bi x gehi bi. Vale, orduan, orain, x berbi zati bi x. Hau da, nik bi x bider zer egin behar dut x berbi lortzeko. Bider x zati bi. Bider x zati bi.
egiten badugu x zati bi bider 2x, bi eta bi badoaz, eta geratzen zaigu x ber bi. Orduan jartzen dugu x ber bi. Eta orain, x zati bi bider bi, bi eta bi badoaz, beraz geratzen zaigu x bekarrik. Orduan, gehi x. Bueno, egiten dugu kenketa, x ber bi ken x ber bi, 0. Minus 6x ken x, minus 7x. Venga, jarraitzen dugu, jaisten dugu bederatzi hori, eta orain, a ber, 2x bider zer emango du minus 7x. Ba, bider minus 7 zati bi. Nik egiten badot, minus 7 zati bi bider 2x, bi eta bi badoaz, eta orduan geratzen zait minus 7x. Vale? Minus 7x. Eta minus 7 zati bi bider bi, bi eta bi badoaz, geratzen zait minus 7. Bueno, ba, egiten dugu kenketa, honek ematen du 0, eta aurrengoa bederatzi, ken minus 7 da bederatzi gehi 7 egitea bezala, beraz ematen du 16. Zatiketa bukatuta dago, emaitza osoa da hau, baina gero 16ko ondar bat daukagu. Orduan, jarriko dugu limite hau, bai, berriro kopiatuko dugu, x infinitora doanean, baina orain, zatiketa horrela jarri beharrean, emaitza jarriko dugu. Zein da emaitza? Bueno, ba, x zati bi ken 7 zati bi, bai, gehi 16 ondarra, ez dugu ahaztu behar, zati 2x gehi bi. Bueno, orduan gogoratu, horrela daukagunean jakin behar dugu, parte hau da, zati osoa dana, emaitza, bai, hementik ateratzen dugun hau, dala asintota zeiarraren ekuazioa. Bai, hau, bueno, horrela utzi dezakezue edo dana zatiki berdinaren barruan sartu, bai, izendatzailea berdina danez, emekatea eginda dago. Orduan, esan dugu, asintota zeiarra izango dela lehenengo parte hau, bai, hemen emaitz osoa. Beraz, i berdin, x ken 7 zati bi. Orduan, irudikatuko dugu asintota zeiarra, horretarako balio taula bat egitearekin nahikoa da. X denean 0, ba, iren balioa da minus 7 zati bi edo minus 3,5, eta i denean 0, ba, xen balioa izango da 7. Venga, orduan, grafikora goaz, 7 0 puntua hemen egongo litzateke, eta 0 minus 3,5 gutxi gora bera hemen. Bale, orduan, bi puntu hauek bilduko ditut, eta asintota zeiarra irudikatuta daukat. Bat, gutxi gora bera, bale, hortze, bai? Orduan, hau da asintota zeiarra, momentu bat, ez da oso garbi geratzen, baina, bueno, zuen kuadernoetan garbiago da, seguro. Bale, orduan hemen daukat asintota zeiarra. Orain, ikusi behar dudana, da, funtzio asintota zeiarraren gainetik edo azpitik joango da infinituan eta minus infinituan ere, bai? Gainetik edo azpitik doan ikusi behar dut. Horretarako fijatzen gara ondarraren parte honetan, ondarraren zatian, bai? Eta egiten duguna da, planteatzen dugu, momentu bat, ondarraren zati hau, hau bakarrik. Egiten dugu, a ber, x infinitora doanean eta x minus infinitora doanean. Zelan geratzen zaigu ondarraren zatiki hau. Bueno, ba, begira. Infinitoan, hau da, imaginatu x-eri oso handia dan balio bat ematen dutzagula, 1000. Bi bider 1000 geratuko litzaiguke 2000, 2000 eta bi. 16 zati 2000 eta bi oso zenbakitzekia ematen du, baina positiboa. Positiboa ematen duenez badakigu gainetik doala. Gainetik. Horrek esan nahi du, bueno, ba, infinitoan gainetik doala. Orduan irudikatu behar dut infinitoan gainetik, orduan horrela joango litzateke kurba. Eta orain, minus infinitoan hartuko dut oso txikia dan balio bat, adibidez minus 1000. Minus 1000 ordezkatzen badut hemen, minus 2000 gehi bi, minus bederatzireun da, parkatu, 1000 bederatzireun da 98. Bueno, 16 zati hori ematen du oso zenbaki txikia, baina negatiboa. Orduan, negatiboa, momentu bat, zuri zutziko dutan agondo, txukun. Negatiboa ematen duenez, badakit azpitik doala. Bai? Orduan, azpitik irudikatuko dut kurbaren adar asintotikoa, horrela. Eta listo, asintota